Kaixo artistak, hementxe gaude, Ñoñostiko hirian 10. kapituluan. Eta ikusten duzuenez, bi abisu daude, urarena eta industriek ezin dutela saldu haien produktuak. Beraz, bi gauza egin behar ditugu. Pausatuko dut bideoa badazpada. Lehenengo gauza izango da tutuberiak jartzea, ahaztu egin zitzaizkigunak. Eta bestea, izango da honi irteera bat ematea. Bi aukera daude, alde batetik trenbide bat, bai? Merkantzietarako trenbide bat jartzea, gero trenbidea honaino eramatea, edo aukera azkarrago bat, portu bat jartzea. Portua hemen, baina beste portu mota bat dago, portua eta trenbidea daukana. Portuan hori jarriko dugu. Beraz, honekin, orain, jarriko dut bideoa nire ahotsi gabe, eta azkar jarriko dut trenbidea, errepidea hau, eta kokatuko dut dana. Beraz, orain arte artistak. Horrela dago. Ea funtzionatzen duen. Ikusten duzu trena? Hemen akats baten bat osatzen da, baina bakarri da pizka bat jeistea, eta konpontzen da. Ikusten duzuenez, altuera ez da inbesterako, orduan joango gara, poliki bere mailan jartzen. Ze normalean trenek nola egiten dituzte aldapak. Poliki ez da, eta ura falta. Beraz, hemengo enpresek, hemengo industriek, beraien produktuak ona botako dituzte. Adibidez, hauze, ez du jartzen oraindik, baina ikusten duzuen nola betetzen den kotxez, poliki beteko da kotxeekin. Hau jitsiko dugu pizka bat, zeuzo itxusi galditzen baita. Ez ditutxiko agian. Ikusten duzue nola egiten dute, poliki berein produktuak gusten dituzte hemen, eta gero edo trenean, edo itxasontzi batean joango da dende. Itxasontziak hasiko dira etortzen, por txerto. Agian hau pizka bat jitsiko dut. Maiakatuta galditzeko, holanda. Ez da maiakatuta galditzen, horrela. Eta pilo bat kotxe egongo dira. Hemen bueltak eta bueltak ematen. Ados? Hau bat. Eta gero ja zer gehiago. Ikusten nola desagertzen diren hauek? Zer gehiago? Industria pizka bat gehiago nahi dutenez, industria pizka bat gehiago jarriko dugu. Horrela, eta horrela. Bai? Industria gehiago, nola doa ura? Ura igo behar dugu. Orduan aurre kontuak pizka bat igoko ditugu. Ja maiakatuko ditugu, zeia berdin da. Zelan du autobusa? Ikusiko dugu autobusa? Autobusa... Hola, 277. Nola daude? Hemen 100 daude. Baina, bederatzi autobusa daude.
bederatzi autobusa pasatzen dira, erdi beteta gelditzen dira. Orduan, zer egingo dugu? Baina aldo da. Jarriko dugu superautobus artikulado, eta superautobus artikulado honek 80 plaza euki beharrean 100 plaza egin. Horrela agian asko sobeto. Beraz, gero ikusiko dugu berriro. Zelan doa autobusena, bai, badago. Gutxi barru beste bat jarriko dugu, hala ere. Orduan, joango gana kale hauek osatzen, eta zelan osatuko ditugu. Nire ustez eskema hau polita da, ezta? Hemen parke bat jarriko dugu ja etorkizunean. Jarriko dugu ja hor erdiko katuta, baina dendak behar omen dira. Zelan doaz hemengoa. Gogoratzen, hau nolakoa den? Venga, hau pizka bat handituko dugu. Eta jarriko ditugu dandanak olakoa. Baina hau bez. Zau zen onakoa. Horrela. Beraz, denda gehiago jarriko ditugu. Hementxe. Hementxe etxe gehiago. Hementxe etxe handiak. Eta industria gehiago nahi dutenez, ba industria gehiago jarriko ditugu. Hori bai, industria gehiago jartzeko, haize errotak pizka bat mugituko ditugu. Horrela. Zelan doa elektrizitatea? Elektrizitatea jarri behar dugu. Beraz, eguzki plaka baten bat jarriko dugu. Venga, eguzki plaka bat hemen. Zelan doa ja energia, 43, 57, ja badago. Beste bat jarriko dugu azpada? Bai, beste bat, ezta? Orduan, industria honetan, begiratu nolakoa den egoera. Jartzen du horrela bakarrik, orduan oraindik ez dugu ez papera, ez da egurra egiten. Orduan behintzat jarriko dugu. Papera lortzeko bat, eta egurra lortzeko beste bat. Eta gogoratzen zarete nola esan genuen hau konpontzeko eta justo neurrira jartzeko? Ba, hau ezabatu behar dugu. Eta jartzea justo neurri honetarako. Ze dira 8 okelespan nago. Edo 18 edo. Venga, ea ondo egiten dudan. Tzen. Kentzen dut hau. Bale, bi kendu behar ditut. Uste dut horrela. Orain, nuko dut. Bueno, bat gelditzen da sobera, baina berdin da. Izango da industria katxarro, Bueno, agian. Honaino jarriko ditugu. Baina horrela, ze bestela errotondan sartzeko ez da batere komenigarria. Hala ere, hau horrela mugituko dugu. Ja, konponduko dugu. Momentuz horrela. Zelan doa orain. Beno, badoa poliki egiten. Eta gehiago eskatzen badu, gehiago jarriko ditugu. Beste etxe bat jarriko dugu? Haientzako etxea? Ez momentuz ez da, itxarongo dugu. Industria hortxe dago.
Hemen oraindik dago botatako zastarra, Ai, begiratu trena. Ikusten nola betetzen den? Sama, 0% dago, baina begiratu zen badator, ezta? Eta gero ja, badoa. Itxasontziak ere etorriko dira, ez dakit oraindik bitu horti dator bat, ez dakit ona etorriko den, beste bat joan omen da, eta horrela goaz, lintzen bat industria nahi duten. Beno, industria asko nahi dutenez, nahasketa polit bat egingo du. Hementxe, jarrita zegoen industria, ezta? Ez dago jarrita oraindik. Jarriko dugu. Osea, gauza bat da industria gunea jartzea, eta beste bat industria espezifikoa. Ura eta elektrizitatea hor, barkatu. Nahaztu da. Ui, zer jarri dut. Eguzki plaka bat nahi gabe, ai ama, utziko dut. Baina ura falta da. Ura da. Gara. Horrela utziko dugu. Barkatu, barkatu. Hori izan dakoa. Industria espezifikoa. Gune hau esatea dela zuhaitzentzako industria, adagor jarrita, zuhaitzentzako industria forestal. Horrek ze ematen du? Aukera ematen du honako batzuk jartzeko. Begiratu, ze osatuko dira batzuk. Hemen bat ere utziko dut, hemen beste bat, eta ikusiko duzuen nola osatzen den behitu. Behitu ze kurioso. Fine furniture. Eta egiten dira. Industriak. Horrela eskaera ere pizka bat jaitsiko da. Ikusten? Agian oso altua da, baina beno. Daude zuhaitzak, besteak. Jarriko dut batzuek ikusten. Ea ze iruditzen zaizuen. Oso kuriosoa da. Taketura dagoen, ez dago gura. Begiratu. Begiratu ze kurioso. Osatuko dira hor zer gauza batzuk. Por txeto, zer esaten du hemen. No hay materias primas suficientes, hori lehen gaiak poliki banatzen ari direlako. Horrela momentuz. Zelan doaz, honek ze esan nahi du, daudela delitua, gauza txarrak egiten ari direla. Zelan doa polizia. Eraso batzuk daude hor. Beraz, hemen dau bat, eta hemen agian beste bat jarriko. Horrela bi poliziekin hobetu. Ze karo, ez daukagulako hainbeste, hainbeste edukiera. Horrela agian hobetu. Errepidau joango naiz pentsatzen, utziko dugu horrela momentuz, eta ea ze osatuko dugun. Zelan dago hau lotuta. Ikusten ja ez daudela arazoak. Beraz, ondo. Autobusa ikusiko dugu zelan dagoen egoera. Lintzen bat jende dagoen hemen, ikusten? Baina pillo bat. Zera hemengoa. Baina, poliki joango da, abiadura emango diogu. Ikusten nola jaisten den? Ez da jaisten oraindik. Harriko ditugu 13 autobusa. Ea horrela jaisten den, zebitu zenbat, zenbat dauden. Harriko ditugu autobus pillo bat. Ea nola jaisten den. Ikusten, poliki joango da jaisten. Hala ere asko daude, pertsona asko daude. Agian beste geltoki bat jarriko dut. Eta horrela ikusiko duzu. Beraz, geltoki hau hemen hasiko da. Itxaron, aldatuko diot kolorea. Eta horrela eskaera nahaztuko. Berdea jarriko diot. Horrela. Badakizu zer egingo dudan, truko bat egingo du. Aldrebes jarriko.
Normalean deitzen zaio izpilu garraio bideak edo garraio bide zerbitzuak. Orduan horrela, honek dauka bakarrik norabide bat, beraz horrela planteatuko dut, baina pizka bat beherago. Horrela, beste bat hemen, beste bat gorago planteatuko dut, etorkizunari begira, pasatuko da gure enpresatik, eta ja bueltatuko da. A ber horrela nola doan. Jaitsi da. Hori hurrengo kapituluan ikusiko dugu, ea jaisten den. Momentuz eskaera horrela doa, eta zer esaten du hemen. Falta direla langileak, zelan dago hezkuntza. Venga, hezkuntzan aldaketa baten bat egingo dugu, institutuak, eta, horrek esan nahi du hau hobeto doala, Venga, eskolak, beste eskola bat jarriko dugu. Baina eskola haundia, bai, ze. Ez daude aukera haundiak, hementxe jarriko dugu, eta parketxo bat planteatu dugu. Eta institutuak nola daude, antzeko. Instituto bat jarriko dut ondoan, eski hemen karri, mila bat daude, bai. 1000 horrela, eta parketxo bat. Baitu ze parke hona. Parke txikitxoa, parke txikarra. Usten. Eta, sartzen dira Askibaloi zelaiak hemen. Sartzen dira. Pizka bat, eta horrela. Eta ja eskuntzagian hobeto joango da. Eskaera gehiago dago dendak jartzeko, dendak jarriko ditugu, ez, oraindik ez, begiratu, zenbat trafiko. Itu horrela, bai, itxasontziak horrela doaz, doan beno, ondo dago, ezta? Bera badoa iaia beteta, horrela. Beno, horrela emango diogu, bai, amaiera kapitulu honi, ditu zenbat industria, jarri dugu portua, emango diogu hor perspektiba berezi bat, eta hori, beste bat arte, artistak!